Bale, eta gaurko saioaren bazken partea bada Txirikorda proiektua bera, o Txirikorda etxebizitzaren ezaugarriak aurkeztea. Hoietan sartu baino lehen, bai esatearena, lehen ere bai aurkezpena aipatu da. Azkenean hau prozesu parte hartzaile batetik sortzen da, orain dela zuzenduko nauzua gurtzane, baina 2 urte egindako 3 urte egindako prozesu parte hartzailea, Usurbileko jende gaztearekin, adineko jendearekin egin zena, eta bertan landu ziren hemen agertzen diren gai guztiak. Beti ere bai kontutan hartu behar da, hor esan zena, gero nolabait filtro juridiko-tekniko bat izan zela, eta gauza batzuk bere horretan mantendu direla, eta beste batzuk egokitzen jun direla araudiari, aukerei, eta bar. Eta kontutan hartu behar da ere bai, oraindikan Txirikorda prozesu bizia dela. Bihar ikusiko dugu, batez ere Entrepatioseko proiektuaren esperientzian, zenolako prozesu luzeak izaten diren horrelako etxebizitzak martxan jartzeko, hor komunitateak martxan jartzeko, eta kasu honetan ere bai, beste modu batean, etxebizitza publiko bat baita, baina prozesu bezala bizi behar dugu, lertu behar dugu, eta orduan gauza batzuk oraindikan zehazteke daude, eta Txirikordako protagonistak beraiek izango dira gauza horiek udalarekin batera beti ere eta marko baten baitan, baina zehaztuko dituztenak. Orduan, orain azalduko dizuegu pixka bat zintzu diren aurreikusten diren ezaugarri horiek, eta baita ere hurrengo hilabeteetan aurreikusten den lanketa. Aipatu dugu ja, Txirikordak bi ezaugarri nagusi dituela, belaunaldi artekotasuna eta izaera komunitarioa, eta Xabik esaten zuen zerbait berezia bada, idei berezi batekin jun behar da horrelako etxebizitza batera bizitzera, eta segurazki zerbait berezia etorriko da bueltan. Uste dute hau behin eta berriz esatea garrantzitsua dela, ez da edonolako etxebizitza publiko edo sozial bat, baizik eta beste zerbait bilatzen duen esperimento bat ia esan dezakegu. Aipatzen genuen sarreran bai, azkenean gazteek etxebizitza eskuratzeko dituen zailtasunak direla eta bakardade ez hautatuan dauden adineko pertsonak gora doala, eta bi hoiek direla pixka bat, o bi hoiengatik nolabait aukeratzen dira etxebizitzan biziko diren bi sektore nagusiak. Badirela azkenean gazteak, 30 urte artekoak, eta 65 urtetik gorako pertsonak. Etxebizitzak edo eraikinak 16 etxebizitza izango ditu, 16 etxebizitza pribatu goazen esatera, o nolabait familia unitate baterako etxebizitzak izango direnak. Hoietako 10 logela bakarrekoak izango dira, eta beste 6 bi logelako etxebizitzak izango dira. Etxebizitza txikiak direla esan dezakegu, ez da normalean ditugun metro karratutan, azaleran ez dira ohituta gauden etxebizitza hoietara, eta hau konpentsatzen da, edo hau horrela da, azkenean txikitzen delako bakoitzaren etxebizitzaren azalera, eta azalera horiek ematen zaizkio espazio komunei, azken finean sustatu nahi delako komunitate bat. Etxebizitza bakoitzak egongela, sukaldea, komuna, eta terrazatxo bat izango du, eta espazio komunak egongo dira, terraza bat egongo da teilatuan, portxe basarreran, garbigailuak bezalako edo biltegia bezalako nolabait zerbitzu amankomunak izango dira etxe edo eraikin guztirako, sukalde amankomun bat jantoki batekin, hor ere bai beste leku batzutan seguraski ere bai, baina Euskal Herrian bereziki sukaldearen inguruan partekatzen dugulako eta komunitatea sortzen dugulako, orduan sukalde eta jangela komunitario bat izango da. Eta baita ere liburutegi eta erabilera anitzeko gelak. Orduan ikusten da pixka bat nola etxebizitza
bakoitzak bere espazioa izango du, familia unitate o konbibentzia unitate bakoitzak bere espazioa izango du, baina espazio oso handiak egongo dira komunitarioak edo beste bizilagunekin partekatzeko. Eta hau da azkenean, behintzat arkitektonikoki ezaugarri nagusia edo benetan berezia egiten duna etxebizitza mota hau. Esan bezala, 18-30 urte arteko gazteak eta 75 urtetik gorako helduak. Eta eskatuko da nolabait 2 urteko errolda, o 2 urte baino gehiago, 2 urte minimo, egotea erroldatua usurbilentzako. Azkenean, usurbileko udalak sustatzen duen proiektua da, eta usurbildarrentzako pentsatua dagoen proiektua da. Alokairuari dagokionez, eguneko planteatzen dena da azkenean alokairu aksesible bat izatia, eta horregatik eguneko 15 errentarena nolabait ordainduko da, sarreren eguneko 15 ordainduko da alokairuan, eta azkenean ez denez ere itxi nahi aukera, hau ez dago pentsatu azkenean sarrera gutxi dituen pertsonentzako, baizik eta horrelako bizitza komunitario bat esperimentatu nahi duen arentzako, eta orduan ez dago mugarik, ez betik ez goitik, baizik eta planteatzen da, nolabait eguneko 15 errentaren edo sarreren eguneko 15 badela zerbait justoa etxe bizitzan inbertitu ahal izateko. Eta bai jartzen da minimo 80 euroko alokairu bat ordainduko da. Hau azkenean, biztanle bakoitzak nolabait kontratu bat izango du udalarekin. Planteatzen da, eta hau legez ere bai badator ezarrita 5 urteko epemuga bat, gazteen kasuan, azkenean ez da bizitza osorako planteamendu bat, baizik eta emantzipazioari begirako planteamendu bat. Orduan 5 urteko epemuga egongo da etxe bizitza horretan egon ahal izateko, baina argi dago ere bai adinekoen kasuan ezin denez ez luke zentzurik esatea hemen bakarrik 5 urte egongo zera eta gero beste zerbait bilatu beharko duzu, orduan hor bai juridikoki ere bai nolabait bilatu dira horrelako bideak hori luzatu ahal izateko. 5 urteko kontratuak izango dira, baina berritu ahalko direnak. Zein da hartu beharreko konpromisoa. Hemen ere bai, lehen bat zeuden gauza batzuk nahiko zehatza direnak, eta orain, azten geha pixkat gauza ez hain zehatzak edo pixkat findu beharko direnak, ez? Argi dago, eta hori gero forma bat eman beharko zaio ez, baina komunitatean bizitzeko planteamendua izan behar dela. Behin eta berriz esaten ari gera, baina azkenean uste garrantzitsua dela azpimarratzea, ez da etxe bizitza ohiko bat, eta interesatua dagona komunitatean bizitzeko interesa izan behar du. Eta nola ez, bestarekiko errespetua, parte hartzea, adostutako lanak egiteko konpromesua hartu beharko da. Planteatzen da nolabait, ordu batzuk eskaintza komunitateari, eta hau ere bai adostu beharko da nola egin. Ez da planteatzen zerbait zehatza eta oso regulatua, baina bai bokazio hori egon behar du. Txirikorda, Agurtzanek aipatu du lehen legislaturako proiektu garestiena, inbertsio handiena izango dela, horre 16 gehi batzu gehiago izan daitezke, baina 20-30 usurbildar biziko dira bertan, eta planteamendua ere bai izan behar du, nolabait devoluzio bat egitea herriari, ez? Azkenean orduan, eta hori gutxinaka jungo da, baina ez da soilik komunitatean bizitzea eraikinaren barruan, baizik eta nolabait herriari ere bai zerbait itzultzea, eta gainera hori oso lotuta dago, eta hitz egiten jungo era guzti horretaz, baina lantzen ari den zaintzako sistema proiektuarekin, eta hor txirikor da paper bat jokatu beharko du. Barruan eta kanpora begira. Eta bestelako kontu batzuk egongo dira, energia berriztagarria, kontsumo arduratsuak eta horrelako planteamenduak, planteamendu berritzaileak eta nolabait konpromezu bat kasu horretan ez soilik usurbilekin, baizik eta orokorrean jendartearekin hartzeko bidea edo bideak jorratu beharko dira.
Kudeaketari dagokionez, espazio autogestionatua izatea planteatzen da. Normalan espazio autogestionatuak ulertzen ditugu gaztetxeak osa beste espazio mota bat. Eta kasu honetan, espazio autogestionatua bai, baina muga batzuen baitan, eraikin publiko bat dela kontutan hartuta, baina bai bokazio hori izan behar du, azkenean komunitate horrek nolabait bere burua kudeatzeko, barrura begira eta kanpora begira lehen esan bezala. Eta hori, segurazki progresiboa izan beharko du, eta de hecho ondoren planteatuko dizuegun bidea bada progresio horren lehendabiziko pausua nolabait, baina bai bokazioa bada azkenean Txirikordako komunitateak bere burua gestionatzea eta kanpora eskaintzen duen hori bertan gestionatzea udalaren interbentziorik gabe edo interbentzio ahalik eta txikienarekin. Gero aipatzen dira hemen informazio ere bai esku horrietan dago, eta hau gero eraman nahi baduzu eta horrela, igual baduzute, baina bueno. Hemen aipatzen dira beste gauza batzuk nolabait zehaztu beharko dienak. Ordutegiak, garbik eta txandak espazio komunenak, adineko pertsona batek ezin badu garbitu nola beste batek egiten duen bere txanda zerbaiten truke edo ez, erosketa komunak egiten diren, hor daude milaka kontu, gutxinaka landu beharko direnak, baina bai, azkenean planteamendu kolektiboetan oinarrituta, lehen esan bezala jarrera arduratsuetan oinarrituta, eta nolabait ikuspegi komunitario eta eraldatzaile batetik abiatuta. Nola aukeratuko den, hau ere bai garrantzitsua, nola aukeratuko dien Txirikordako biztanleak. Badago ja martxan aurre izen emate bat, pentsatzen zuetako batzuk jada izena eman duzutela, kontutan hartu hau ez dela izen emate ofizial bat, kontutan hartu ere bai azkenean etxebizitza publiko bat dela, eta izen ematea edozein etxebizitza publiko edo edozein tramite publiko, udal tramite egiten denean bezala egin beharko dela, orduan oraingoa da aurre izen emate bat, zuen interesa jakiteko eta nolabait zuen kontaktuak izateko, ondoren aurkeztuko dugun lanketa horriri begira. Baina horrek ja laguntzen du pixkat, ikusten zen jende dagoen interesatua, ze adinetakoak, ze nundikan datorren bakoitza, ze irgatik interesatzen zaioen Txirikorda, eta bar. Orduan hori irekia dago, eta horrengo egunetan, asteetan, oraindikan irekia egongo da. Planteatuko da formakuntza bat, interesatuak zaudeten guzti horientzako. Azkenean iruditzen zaigulako ezinbestekoa gaurkoa bezalako saioak egitea, eta ez soilik formakuntza ertsi bezala, baizik eta taldea ere bai sortzeko, taldea indartzeko, talde dinamika bat sortzeko, eta esperientzia desberdinetatik juteko ikasten, azkenean berriz esango dut, etxe bizitza benetan berezia izango delako, eta edozein pertsona beharko dulako horrelako zerbaitetan parte hartzeko formakuntza bidelaguntza bat. Behin hori pasata, hautaketa bat egongo da, eta hautaketa hori bi modu diferentetan egingo da, gazteen kasuan zozketa bidez izango da izen emate formakuntza hori eta gero ongo da izen emate ofiziala, hemen ez dela gertzen, baina izen emate ja ofiziala, eta horretan pertsona gehiago ongo baziren interesatuak dauden lekuak baino, gazteen kasuan zozketa egingo da, eta helduen kasuan baremazio bat gizarte zerbitzuetako ohiko mekanismoekin edo. Planteatzen da azkenean kopuru berdina izatea gazteentzako eta adinekoentzako, aurre ikusten da, behintzat horrela hori ematen du, interes gehiago egongo dela gazteen partetikan, adinekoen partetikan baino, baina nolabait bermatu nahi da etxe bizitza batzuetan behintzat adineko pertsonak biziko direla. Orduan zentzu horretan, eta ikusita aurre izen ematearen kontua behintzat esango nuke, ematen du ez dela gertatuko, baina gertatu halko zen, bizpahiru etxe bizitza libre gelditzia adineko pertsonak hemendikan denbora batera izena emango balute. Ze azkenean,
eta gaur ikusi dugun bezala guzti hau gauza berritzailea dira, kostatzen duten gauzak, eta baina bai aurre ikusten da, gero eta jende gehiago ongo dela bakardade ez aukeratutako egoera batean, eta orduan zentzu gero eta gehiago izango dula adin sektore horrentzako etxebizitza mota ontako egotea. Eta zuri baten izutitza bideo horri azaltzeko pixkat. Mikelek esan duen azken idei horri lotuta, benetan gu garrantzia ematen diogu belaunaldi arteko tasunaren izaerari, ez dakigu seguraski kulturaldaketa handi bat eskatzen du, ez? Txirikorda, gure bizi ohitura eta proiektuetan, ez dakigu gaur-gaurkoz, 75 urtetik gorako kolektiboak ze interes azaldu dezaken, baina Txirikorda epe luzeko proiektua bezala ikusi behar dugu, eta hori guretzako importantea da. Orain epe motzean abiatuko dena, baina arnas luzeko proiektua da, eta beraz horregatik iruditzen zitzaigun, nolabait etxe guztia gazteekin beteko balira, izango da etxe bizitza gazten, etxe bizitza komunitario bat, baina ez da izango belaunaldi artekoa, eta belaunaldi artekoa izatea nahiko genuke orain ez bada, epe motzean edo horregatikan etxe bizitza batzuk erreserbatzearen erabakia, aldala bi ezaugarri horiek orain ez bada gero aterako direlako. Eta beraz, pixkat, hemen aipatzen den prozedura edo pixkat epe batzuk aipatzearren. Mikelek aipatu du zeintzu diren nolabaite bai gazteen eta helduen sarrera baldintzak, eta pixkat etxe bizitza hauek nola esleituko diran. Guzti hori arautu inberdu udalak, momentu honetan udalak ez dauka guzti hori arautuko duen ordenantza bat, eta justu orain ari gea ordenantza hori osatzen. Ordenantza hori plenoak osoko bilkurak onartu behar du, eta beraz gure asmoa da urriko osoko bilkuran onartzea Txirikordaren erabilera arautuko duen ordenantza. Batez ere bi aspektu hauek, zeintzu diren sarrera baldintzak, alegia, ze jendek alkohol luken Txirikordarako aukeretan egon, eta nola esleituko diren etxe bizitza hauek. Udalak hartzen dituen erabaki oro jendaurrean jarri berri izaten dira, inork alegazioak aurkeztu nahi baditu. Beraz, osoko bilkurak onartuko duen ordenantza horren aurren ez balego alegaziorik, gure kalkuloa da, abenduaren erdialderako onartuta egotea behin betikoz ordenantza hori. Beraz, behin ordenantza hori nolabait behin betikoz onartuta geratzen denean, hasiko genuke izen emate ofiziala. Hor, epe bat zabalduko dugu jada izen emate ofizialerako, eta behin izen emate ofizial hori bukatzean, etxe bizitza horiek esleitzeko prozesuari ekingo diogu. Mikelek esan duen bezala, gazteen kasuan aurre ikusten dugunez, jende gehiago izatea zozketa bidez esleituko ditugu etxeak, eta 75 urtetik gorakoen kasuan, gizarte langileak egindako txosten baten bidez, halako prestazioak, zerbitzuak ere jasotzen direlako, eta kasu honetan ere horrela ulertu behar dugu ere Txirikorda, eta horrela esleituko dira etxe bizitzak. Beraz, hau hola hartu, pixkat, batzutan bildurra ematen du, epeak ematea, porque gero epeak ez ditugunean errespetatzen, esan zenun, ez da gizer, orduan, hartu pixka bat, orientatiboak, baina, pixka zeintzu diren gure asmoak edo gure, eta betetzen saiatuko ganak, horratikan beti 23 hasieran, hasiko ginateke etxe bizitzak esleitzeko prozesuan. Behin etxeak esleituta, hor jakingo dugu nori egokitu zaion Txirikordako etxe bizitza bat. Ez ditugu zuzenean nola baite, ez bengatori giltzak eta segi Txirikordara bizitzera. Gure ustez hor, importantea da, ara bizitzera jungo dien personak talde hori elkar ezagutzea,
talde hori pixka bat Ainoak uste esan ditun ezaugarri guzti horiek probokatzen aige hau, baina probokatzea ez da aski, importantea da elkarrekin biziko den talde horrek ere bere prozesu propioa egitea, talde hori elkar ezagutzea, talde hori kohesionatzea, empatiak sortzea, orduan beraz hor komunitate hori gorpuztu inber da, bai? Orduan bat, izango da elkar ezagutzarako prozesu bat, baina era beren ere talde horren eskutan utziko dugu, gure helburua Txirikorda autogestionatutako etxe bat izatea denez, udalaren bidelaguntzarekin noski, baina zeintzu diren Txirikordaren funtzionamendurako arauak. Zein den barne, ez dakit araudiatzei gustatzen hitza, hor araudiak ematen du ez, baina bai, nola provokatuko dugun belaunaldi artekotasun elkarbizitza hori. Elkarbizitza kolektiboan nola egingo dugun Txirikordan. Nola antolatuko gean. Ni ustez bihar torri zaigu, naiz zure izenarekin gogoratzen. Jose Daniel. Ikusiko dugu pixka entrepatios nola funtzionatzen duen, uste oso adibide ona izango dela injustu biharkoa ikusteko ez, halako edo errenterikoare, kasu honetan gaztena, baina nola antolatzen diren, esan bezala bizitza komunitario hori egiteko, ez? Uste adibide horietatik ikastea. Beraz, guzti hori nola baite erabakiko du udalaren laguntzarekin, baina behin etxeak egokitu zaion Txirikorda komunitate horrek erabakiko du hori. Eta guzti hori gero ordenantza batetara karriko deu, zergaitik, esandakoa, batzuk orain hasiko dira Txirikordan bizitzen, baina Txirikorda epe luzeko proiektua da, eta balio dezan orain egiten dugun lanketa guzti horrek ere, etorkizunean Txirikordako bizilagun izango diren hoientzako ere, oinarri bat gero haiek ere beste prozesu bat inberko dute eta bar, bale? Orduan, ez dut esango, noiz hasiko gabizitzen guretzako importantea da, esan bezala, prozesu hori ondo egitea. Nik ez dakit prozesu hori 2 hilabete dian, baina indikan ez daukagu oso, ez, diseinatua, ez dakit 2 hilabete izango dian, 3 hilabete izango zenbat beharko deun, baina bintzat hori ere azpimarratu nahi dugu, esan guretzako importantea da, talde hori kohesionatzea, talde hori elkar ezagutzea, talde horretan zehaztea zeintzuk izango diran Txirikordaren funtzionamendu eta bizikidetzarako denon artean adostu ditugun arauak, eta danok prest gaudenean, iritsiko da momentua nola baite, bai, ez, esateko modua da, Txirikordara bizitzera juteko guk, espero dugu, maiatza udararako hori prest egotea ja, horretik epeetan pixkat ez ditu nahi, baina referentzi bezala edukitzeko hori nahiko genuke. Eta horregatik, garrantzia eman nahi diot, oraingo izen emate honi, izen ematea bat baino gehiago, gu pixka bat testeatu nahi degulako ere, zein diren arrazoiak, ez, Txirikordara juteko, ze interes egon daiteken herrian, bakoitza bizkatze espektatibarekin dator, ez, urrengo hilabetetan egin behar dugun lan hori, hobeto egin ahal izateko, eta, nire aldetik, dei bat, batzuk ja hasi dira, galdetegi badago, lotura hor dago, egin ez badezute, eta inguruan ez hautza badezue jendea Txirikordarekiko zehatzeko. Zergaiti diota, seguraski horrek esaten duen bezala, azaroa abenduan gu justu ari geare leheno aipatu dut zaintza ekosistema berri bat eraikitzeko prozesuan, horren baitan azaroaren 19an zaintza azoka baterako ideia aigea lantzen, eta egun hori justu baliatu nahiko genuke ere Txirikordan sakontzeko saio bereziak ere egiteko. Nahiko genuke Txirikorda ere barrutik ezagutzeko aukeretan izatea, hori gaur ezin dez ziurtatu, baina eskaera hori egin detea azaroan edo abenduan ere, baina ere bertara ez, hemen aipatu diren espazio horiek, gauza bada argazkietan ikustea, eta beste gauza daia bertantik ezagutzea, eta beraz, urte amaieran behintzat aukera izatea ere, eraikinean bertan ere sartzeko, esan bezala urte hasieran irikiko degulako Txirikordarako izen emate hori, eta, jendeak, ez, jabetzea bizka zein den tokia, nola dan, azpimarraiten agialako, zerbait ezberdina dela, bereziare eta ezberdina dela, eta guzti horregatik, ikuste genuen ere beharrezko, azaroan,
seguraski azaroaren 19an egitea saio bat, ere sakontzeko guzti hontan. Eta bastakit zerbaiten astu dudan nire aldetik. Hori azpimarratzea, diapositiba horretan falta dela pixkat bigarren bide laguntza hori izen ematea eta gero, eta Txirikorda komunitatea osatzeari begira, epeak zehazteketa hor, baina hori, nolabait lanketa hori inberko dela, eta bihar ikusiko duzuten bezala, bai Errenteriko kasua adibide hartuta, edo Entre Patios Madrilgo etxebizitza kooperatibako esperientzia oinarri hartuta, zeno delako garrantzia duen. Galderarik baldin badago, kontutan hartuta, igual gauza batzu ezin zaiela erantzunik eman, ez dagolako guztiz definitua, baina galderarik baldin badago. Kaixo, ni bi galdera azkat. Bira, esan dezue 5 urteko egonaldia dakazula egitea Txirikordan, baina 30 urte diala gaztentzat adin maksimoa, ez? Zu 29 urtekin sartze bazea, 34 arte dakazu gotia, 30ekin aldin berdezu. Bai, noski, etxe bizitza, ulertzen, ez? Ez, 5 urte, bale. Claro, igual nos pilláis en renuncio, porque gauza asko ere guk ere gure buruari amarna eta orduan gauza hauek ondo tortze zaizkigu galdera hauek ere apuntatzeko eta erantzuteko, baina, hanka sartzeko, espero hankarik esartzea, eta bestela, baina, ulertzen dut malen, 29 urterekin etxe bizitza egokituz bat zaizu, 5 urte ongo zehala, han Txirikordan, esan nahet, aukera dute, Txirikordarako aukera dute, 18 eta 30 urte arteko gaztek, ez 30ekin ja nola baite batzoaz. Hori, horrela dela ulertzen. Eta hor kontua da, egon daitezkela araudiak esaten dutena gauza bat edo beste, baina nik ere bai esango nuke berdina. Ondo datuzkigu galdera hau benetan jakiteko gero gauza, porque esan berri dizuet ordenantza hau inun ez dago Euskal Herrian gisa honetako ordenantzarik, ez dago gisa honetako etxe bizitzarik, beraz ez dago gisa honetako ordenantzarik, eta egin behar ditugun arkitektura juridikoak, idazkaria dakau pixkakea dariola, esan potenteak dira. Horregatik, ondo etortze zaizkigu benetan galdera hauek, aurre ikusteko aukera, porque benetan hau dana da laboratorio bat zentzu guztietan, eta hau guk sortu behar dugu, eta beraz egoera hauek, hori pixkat guk ere jardunaldi hauek baliatu nahi genitun, egon zitezken kezka galdera horiek ere jaso eta alik eta ondoen arautu alizateko bai. Bale, eta beste galdera bada, esan dezu daudela etxe bizitzak gela bakarrekoak zen 2 gelakoak. Orduan, zuk izena ematean, noski, pertsona bezala ematen duzu, bakazu aukera hori binakako etxe bizitza hori hartzeko beste batekin izena emateko. Ez daitu lertu zaiten. Berez, bi gelako etxe bizitza daude pentsatuak familia unitate horretan pertsona bat baino gehiago baldin badago. Ez da egoain beste pentsatuta zu eta beste lagun bat elkarrekin izena emateko. Hori da. Orduan, seguraski zaila izango zen horrelako zera bat, zeren printzipioz, eta aurre izen horretan ja jende bat hasi da pixkat informazioa betetzen eta egon daitezke kasuistikak, adinekoen kasuan adibidez, bikote bat izen ematea. Edo gazteen kasuan, pertsona bat, seme alaba bat duena, ez? Orduan, etxe horiek printzipioz daude pentsatutak, ja da familia unitate hori dagoen kasuistiketara. Baina, hau ere bai... Baitare, la apuntamos, baina egia dare bai batez ere, zegoen pentsatuta, gerta ditekelako adinekoen kasuan bikotea izatea, ez bakarrik, esan nahi bikotea izatea, eta gazteen kasuan ere, pixka bat egoera horiek, ezain beste zeuden hain beste pentsatuak bi lagunentzat, ez zuk esan dezun kasuistika, baina, esan nahi, demagun, por lo que sea, ez direla betetzen, egoera horiekin,
bi logelako etxe bizitzak, aukera eman berko litzaieke bestelako egoera batzuei, ez? Orduan, bai, horiek aurre ikusi beharko dira, aurre ikusita zeuden gehiago esandako norabidean, baina utxi geratuko balira, igual beste aukera batzuentzako atea ezin dugu itxi irikita utzi. Gu ere bai, beti esaten dugu, azkenean etxe bizitza publikoak dira, eta gauza publiko guztiak bezala arautuak egon behar dute, herritar guztien aukera berdintasuna bermatzeko, gardentasuna bermatzeko, eta administrazio publiko orok bete behar ditun oinarrizko gauza horiek bete alizateko. Baina esperimentu badenez ere, pixkat malgutasuna ere bada gure buruari eman nahi diogun elementu bat, nahiz eta askotan administrazioa eta malgutasuna zatoz bat, baina, saiatuko gea hortan ere esan bezala, egiten eta orain era batera egiteak ez du esan nahi, 3 urte barru, gauzak aldatu berroa dira, esandakoa ulertu berdegulako Txirikorda oro bizirik egongo den proiektu badela eta praktikak berak erakutsiko digula, hasierakoa bide honetik ezi joan, gauza batzuk zuzendu behar diren edo ez, eta beraz, ikusi behar dugu ere, lehen esan dudan malgutasun horretatik, proiektu hori martxan jarri eta bidean gauzak zuzentzeko eta zuzendu eguneratu moldatzeko badira, azkenean udal erraminta bada ordenantza eta hori egingo genuke, bai. Gehiago? 75 urte beraldia hor apuntatzeko. Barkatu? 75 urte beraldien hor apuntatzeko. 75 urte? Bai, 75 urte eta 75 urte baino gehiagokoentzako. 75en jarri dugu muga. Lau hiltu balio. Datorren urtean 75 ite baitu. Urren gurtian bost. Ez dia 75, esan nahi. Urren gurtian bai. Hemen epe bat jarri behar da, eta adinekoen kasuan ulertze genuen batez ere agian behar hori. Horregatikan, azpimarra indegu beti gizarte langilearen txostena eta baremazioa neurtuko da, baloratuko da personen egoera zein dan, eta benetan persona horrek beharrote duen Txirikorda gixako alternatiba bat. Eta orduan, horiek baloratuko dira gixa hortaran, eta, ez dakit, 1000 beten faltan, lehen osan deten malgutasun, ez dakit, ez nahi zausartzen noain, no quiero que nadie me pillen renuncio, baina, esan nahi, 1000 bete faltaba dira, azkenean, ez dakit, baloratuko litzateke, ez dakit nola esan, baina, berez, 75 urte, eta 75 urtetik gorakoentzako da Txirikorda, bai. Venga, galdera gehiago, seguru badaudela. Mikroa. Bai, ala. Apa, galdera bat edo bi, ezakit. Bat behintzat, etxe bizitzan bi pertsona baldin badaude, ezkondu gabe, baina lagunak ere ez direnak, biak erroldatutak egon behar dira usurbilen edo bat egotarekin nahikoa da. Eta bigarren galdera, igual bat erantzuten diazue. 5 urte da azken epea, lehenago joan nahi izan ez gero, aukera dago, ez? Bai, ulertzen dut biak egon behar dutela erroldatuta usurbilen, azkenean usurbildarrentzat den ekipamendu bat delako, eta bai, adibidez, 5 urte, azkenean persona bakoitzak udalarekin kontratu bat sinatuko du, eta kontratu horren gehienezko iraupena 5 urtekoa da, baina aurrez kontratu hori Txirikordatik atera nahi duelako, noski zatu daitekela, atera daitekela, ez dago azertan 5 urte derrigorrez izan behar, bai, normalean udalak baditu etxe bizitza sozialak, etxe bizitza sozialen helburua beste bada,
eta hoietan ere egoten da 5 urteko epea, baino lehenago atera behar badezu, atera nahi badezu, atera zaitezke gero etxe bizitza hori utxi geratuko litzateke, eta beraz etxe bizitza hori esleitzeko prozesua aktibatzen da orduan. Orduan gerta daiteke, danak 5 urte iraute badute, 5 urtera egingo litzateke berriro zozketa, lehenago etxe batzuk libratzen badira, ulertzen den lehenago egin beharko direla zozketa horiek. Venga, duda gehiago. Nola ikusten da? Txirikor dago, ze iritzi dago? No me ha quedado muy claro para las personas mayores de 65 años si tienen igual 5 años o el periodo es hasta que abandonen la residencia. Porque si es que pueden alargar el periodo, se me ocurren una serie de cuestiones que, por ejemplo, han ocurrido en Travensol, que no sé si mañana, que es un proyecto, es una realidad cooperativa en derecho de uso en el norte de Madrid, y llevan funcionando creo que 5, 6, 7 años, y ahora pasan por un proceso muy curioso. No sé si mañana estarán, pero... Los habíamos invitado, pero al final no van a participar. Pero podrán residir el tiempo que estimen hasta que se mueran, o ¿eso lo habéis previsto? Vale. Hain zuzen, berez legeak dauden normatiba diferentek hemen esaten dute etxebizitza horiek 5 urterako esleitu behar direla, baina etxea esleitu zaizuneko baldintzak bere horretan jarraitze badute 5 urte pasata luzagarriak dira. Beraz, gazteen kasuan ez, diferentea delako, gazteen kasuan emantzipatzea da helburua, adineko personen kasuan biztan da 5 urterako ez ditugula bere etxetik, txirikordatik ateraraziko, beraz ikusten nahi ginen, esan bezala moduak hori arautzeko, eta zirrikito bat topatu dugu. Eta gero esan dakoa, leheno esan dugu txirikordako katu behar degula Usurbilen zaintza eredu berri bat izango duen eredu berri bat ari gara diseinatzen. Eredu horren helburua da hemen aipatu den bezala pertsonak alik eta denbora gehien bizitza beretxean, hori delako zaintza behar duten personek nahi dutena, eta beraz ulertzen dugu txirikorda izango dela persona horren etxea. Gerta daiteke denborarekin persona horrek menpekotasun arazoak izatea, menpekotasun beharrak izatea. Beraz, hor daude, behar horiek sortzen direnean ikusi beharko da txirikorda komunitateak nola lagun dezakeen hortan, eta nola uztartu txirikorda komunitatea eta udaletik, beste edozein egon daitezken, bestelako laguntzak. Beraz, helburua da persona hori ahalik eta denbora gehien bere egoerak albidetzen dion arte, behintzat, txirikordan bizitzen jarraitzea. Gero Usurbilen, suertez, beste eraikin bat ere egiten ari da, menpekotasun 2. eta 3. menpekotasun maila duten personentzako eraikina, eta ikusi beharko da hori, nola uztartzen dugun txirikorda beste egoitza etxe bizitza horiekin, ez? Justo osnarketa honetan gaude, eta hor persona baten beharrei zuzendutako ibilbideak osatu nahi ditugu, eta hori da, justu guzti horren hausnarrean ari gea, baina bermatu dezakeguna da persona hori kale gorrin ez dela gehatuko txirikordara bizitzera juten denean, bai.
alternatibak egongo dira, noski, beste edozein pertsonentzako dauden bezala. Maialen, ez dakit. Beno, niri proiektu asko gustatzen zait, iruditzen zait, entzuten da bai. Pilotaje bada, ez? Proba bada, baina etorkizunera begira baita ere oso baliozkoa izan daitekeen kontu bada. Eta aipatu dezute, egoera pairatzen nahi diren pertsonak, ez da? Bakardade egoera eduki ezaketen pertsonak. Baina etorkizunerako, orain baliabideak murriztua dielako, baina etorkizunerako prebentzio bezala baita balio du, ez da? Bertan sortzen den ekosistema hori baita prebentzio bezala, replikatu laike, eta hori. Eta gero, bi kontu, aipatu duen bezala, ez da? Gertatuko da bertan bizi diren pertsonek, beraien bizitza aldatzen joango da, 5 urte dira. Eta posible dira 30 urtekin pertsona bat sartzea bakarrikan, baina ezu, bikote badauke, hori jokoa ez dago errondatuta usurbilen, ze gertatuko zenelakotan, ezin duten bizitza partekatu, gela berdinean, berdintzait. Eta permutak eta olakoak baita ez, bikote gazte bat, edo pertsona bat, ez dakit aurraren zaintza daukala, ez dakit urtetik aurrea. Igual beharrak aldatzen dira, eta etxeak baita ere permuta egiteko aukera hori, ez dakit hori sortu laiken edo ez, baina bueno, kasuistika sortzen zaizkialako buruan. Eta mai gainean aipatu nahi nun berri ere, konpromesua, ez da? Bai gaztek eta adinikoek hartu beharreko konpromesua niretzako hori da hitz gakoa hontan, eta ez dela horas komunitarias, kotxeko karnetak entzen izutenean bezala, venga, a echar 100 horas, ez dela hori kontua, ez da? Osea, barnetikan hasieran igual trakzio hartu behar da, baina gero barnetikan atera behar den zeo zer dela, ez da? Eta hori buruan txip hori behar dela. Permutaren zea hortan, justu igual, baldintzetan, ez, badago, moztagit pentsatzetola jasoko deula, ez, gazten kasuan jabetzan etxe bizitzarik ez izatea, ez? Hori bada baldintza bat, txirikordako hautagai izateko besteen artean. Bai. Eta adinekoen kasuan, claro, ikusten nun ezin genuela jarri jabetzan etxe bizitza bat ez izatea, gehien txuenek gaur egunez, etxe bizitza pribatua direlako, alokairua, ez? Eta beraz, hor, bai, ez dugu aipatu, indikan, ez dakigulako, ez dalako erresa justu hori arautzea, baina da, txirikordara bizitzera jungo den personak bere, esango diogu, bueno, emango diogu nola baite urtebeteko proba, ez? Proba zazu, baina bere etxea ez dugu galduko, bestela, esate bago, jo, ez nago hemen eroso, eta gainera nire etxea galtze badet, ez orduan bizkat urtebeteko proba hori. Txirikordan bizitzen jarraitu nahi badu ikusten un etxe bizitza hori ateratzea gaztentzako. Hain zuzen ere, hor bihurtzea berriro, ez, bere etxeak, emantzipatu nahi duten gaztei zuzentzea. Ze gertatzen zaigu, etxe bizitza ez da udal eskumen bat, orduan gero sartze gaia administrazioak dituen arazoetan guk udaletik hola ezin dugu arautu, ez daukagula eskumen hori, orduan, behintzat bai eskatzea etxe biden sartza, behintzat etxe bizitza hori parke publikoan sartza, ez etxe bizitza horrekin espekulatzea. Beraz, hor behintzat horri behiran neurri batzuk eta planteamenduren bat edo beste landu nahiko genuke eta hori badaukagu buruan. Ezagit, permutaren abiskat hortik zijoan, hainoa. Hori biharko errenteriko etxe bizitza bada publikoa, ez da belaunaldi artekoa, baina baditu horrelako ezaugarri batzuk, eta egongo dira, gauza batzuk nik uste dut, beraiken atzuduten aldituztela hobeto praktikan daramalako etxe bizitza horrek urteak. Eta nik badakit adibidez, lehen agurtzanek esaten zuen, malgutasuna eta administrazioa ez direla ongi moldatzen, eta bertan arazoak izan zituzten, han ez dira etxe bizitzak esleitzen direnak baizik eta gelak, eta inkluso gela batetik beste batera juteko ez da erresa. Zeren, zozketan tokatu zaizuna da 3A gela. Orduan, zu nahi bauzu moldatzen zera 3Bkoarekin, baina ez dakitze, ez dira, batzutan ematen du absurdoa, eta igual bada absurdoa, baina nazkenean araudiak eta legeak hor daude eta gauza horiek egitea ez da inerresa.
Orduan, nik uste dut hor ahalik eta malgutasun gehienarekin aritu beharko da, eta egia da gainera, 5 urtetan bizitzak aldatzen direla, baina oztopo batzuk bai egongo dira, argitarbi batzuk fisikoak, eraiki direlako modu batean, eta ezaugarri batzuk dituztelako etxe bizitza horiek, eta beste batzuk juridikoak. Eta kasu batzutan igual gainditu halko dira, eta beste batzutan igual ez. Baina, kontutan hartzeko hori hor dagoela. Beste aldagai bat sartzearren ekuazioan. Ez, eske belaunaldi artekoak izatea, eta ezagutzen duen txirikorda, baina guain datorkit. Posible izango litzake familia unitate berdineko, etxe bizitza batzuk badirudi doazela gaztendako, eta beste batzuk adinekoendako, amona eta iloba. Ez dakit, bat bikote bezala etxe bizitza batean bizitzea eta komunitateko parte izatea. Horrelako egoerak ere provokatzea egongo litzake, ez dakit? Ez genuen pentsatu. Oraintxe etorri zait burua, Baina, esan aukera, kasuistika zabalak saiatzen aigea irudikatzen, baina aukera hori ez du pentsatu. Aitonamona bilobakin txirikordara bizitza jutea, hori ez nik ez zaigu bururatu aukera hori. Nik uste dut ez dagona guztiz, azkenean etxe bizitza gehienak logela bakarrekoak dira, baina igual ez dagona oso aurre ikusia da nola kudeatzen den izen ematea familia baten igual ez da intzaia, zeren dago ez dakit, ezkontza bat, dena delakoa, edo aur batzuk, familia liburu bat, baina hori ez dagoenean regulatua, inun, bikote bat, hor, igual daukagu pototxillo bat. Hori ere bai, Egora guztiri ezin di erantzun txirikordak. Hori ere garbi eduki behar dugu, egoera guzti ezin di erantzun, eta esandakoa, bada, beti nik jotzen dut zein den helburua. Eta da, bizi propio bat eraiki nahi duten gazteentzat, eta konpainian bizi nahi duten helduentzat. Orduan beraz, cuando nos vamos, guazen jatorrira, zein den txirikordaren jatorria eta zein den txirikordaren funtsa, eta ze arazo sozialei erantzun nahi dien eta alternatiba bat eskaini. Eta gero daude, kasuistikak, eta gero dago txirikordaren izaera, komunitate, baino hori batzutan arriskua badagolako eta orain hau dana sortzen eta gortuzten ari ganean ez, bisualizatzeko aukera ezberdin guzti horiek, baina da, jatorrira goazen, zergaitik sortzen den txirikorra, zergaitik espazio pribatuak 30 metro karratu eta egoera horiekin, eta zergaitik ematen zitzaion garrantzia espazio komun horiei, ez, orduan, gure ulertzen de bere garaian parte hartze prozesu hori intzanean, eta esan dut gu saiatu gela erabat leialak izaten parte hartze prozesu horretan nolabait adostu ziren edukiei, ez dakit, oain haste zanean ja, sortzen dira galdera guzti horiek, baina, denai ezingo zaio erantzun. Txirikorda, eta hemen bazaudetxe txirikordarekiko interesa dezutenok, eta konpromiso hori ez. Guretzako gakoa da, oso jende guztiak esaten du jotze proiektu interesgarria, teoria oso polita da, txirikorda polita da, gero ikusiko dugu praktika zer den, ez? Azkenean, pertsonen arteko elkarbizitza zaialako hitz egiten, bizikidezaz aia hitz egiten, baina jakin badakigu usurbilea begira, txirikordari begira, begi asko ditugula inguruan, herri asko daudela hemen zerringo, eta guretzako importantea da, horko komunidade hori ondo gorpuztea, ondo jabetzea zer dan txirikorda, txirikordarekiko konpromiso hori izatea, azkenean proiektu honen arrakastaren gakoa hor dagolako. Eta gero, ikusiko da zer dan, eta gerora ongo di aukera bestelako proiektu batzuk egiteko, bestelako egoera batzutarako, baina guretzako importantea zen ere, en plan, labea ez, izatea sutan jarri, eta paperak dana aguantatzen du, oso hitz ederrak dira,
benetan, badaukagun gizarte bat prest, halako ereduan bizitzeko, eta belaunaldi artekotasunak ustez ekarri berritun onura guztiez gozatzeko, eta, guzti hori orduan, guazen martxan jartzea, eta guretzako, horko lehen bizilagunek izango dute ardura importante bat eta erantzunkizun importante bat, bai. Inor bildurtu nahi izan gabe, baina hori egia da. Eta gero badaude gauza batzuk, azten garela imaginatzen eta komplikatzen zaizkigula buruan, baina azkenean juten bagera amona bat eta bere hiloba nahi badute elkar bizi babes ofizialeko pixu batean, batak edo besteak ingo du eskaera, bateri esleituko zaio edo ez, eta gero igual biziko dira elkarrekin, esan nahi dut, azkenean gero araudiak ere bai, nahiz eta igual ez provokatu hainbesteko horrelako egoerak, ze igual ez da inerreixa ere, baina bai emango du aukera olako gauzak egiteko, suertatzen bat, eta tokatzen bat zaie bat edo bestari horrela etxeetako bat. Beste galdera bat? Sí. Yo tengo pregunta aquí, no entiendo un poco. En el caso de las personas mayores que tengan una casa en propiedad, deberá comprometerse a ocupar su vivienda en un periodo de 1 año desde que se firme el contrato. Que estamos representando a unas personas mayores que, no saben la situación, y eso que quería preguntar qué significa eso. Pues significa lo que he dicho antes, ¿no? Esas personas se tienen que comprometer, si en propiedad tienen una vivienda, ¿no? Y si su casa, si no tiene ningún familiar cercano que necesite esa vivienda, lo que no nos gustaría es que esa persona especularía con su vivienda, ¿no? Entonces, pues un compromiso para que dentro de 1 año, si esa persona al pasar el primer año quiere seguir viviendo en Chiricorda, un compromiso escrito donde diga que esa vivienda va a salir al parque público y que no va a especular con esa vivienda. Eso es lo que se quiere decir con eso. No sé si... Claro, sí. Bueno, ahí tenemos problemillas, como he dicho antes, nosotros somos un ayuntamiento, nosotros no tenemos la competencia de vivienda, entonces hay leyes supramunicipales y entonces pues le corresponde al gobierno vasco y entonces, bueno, pues ahí estamos viendo cuál podría ser la fórmula para eso. Al final la idea es que la vivienda no se quede vacía y tampoco se especule con ella, o sea, se pongan a precios de alquiler abusivos. Entonces, poder regular eso o comprometerse a eso. Eta berez, jendeari gabe gelditzen ari gera gutxinaka, oza, jendea nik uste jendea badijoa, dira 8 eta 10, nik uste dute bukatu dezakegula hemen. Gainera, bergoraztea bihar beste saio interesgarri batzuk egongo direla, hor gehiago murgilduko gera etxebizitzaren kasuistiketan, errenteriko esperientziarekin eta entrepatioseko esperientziarekin. 10etan hasiko da saioa, eta, bueno, bi esker berriz ere gaur etortzagatik, eta gonbidatzea biharkoan ere bai bertaratzera. Mi esker izlariei, Jaxabi jun zaigu, baina Nainoa, eta ez dakit azken hitza esan nahi duzun, agurtzen. Ez, bueno, esandakoa, espero bihar ere hemen ikustea, eta, bueno, eskerrik asko, eta plazer badezue, bihar 10etan.